Egun ondizuela pilotazaleok, antzu olako udal pilotalekutik, gaur bertara ekarri gaitu ados pilotaren inakako txapelketaren ibilerak eta hemen bi partidako jaialdi bat izango dugu. Lehendabizikoa promozio mailako izango da, zeinetan Olatzin Sausti herritarrak, antzu olarrak eta Gaia Bertiz Sunbildarrak jokatuko duten Iraide Iriarteren eta Janire Sotinen aurka. Eta bigarrenean berriz, maila nagusikoan, txapelketa honetan dabilen beste herritarrak jokatuko du Leire Galeanok, Generitz Arrietarekin batera, Natale Aranbururen eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren aurka. Bigarren partidako kontuak gero berrituko ditugu baina, eta orain lehendabiziko partida honetan, promozio mailakoan sartuko gara bete-betean. Eta lehendabizi sailkapena zertan den errepasatuko dugu. Itzalarekin nahiko lanekin ibiliko gara, baina ere telefonotik prestatu dakarri dugu sailkapena. Atzoko partidaren emaitza badu sailkapenak eta beraz eguneratuta dago lehendabiziko postuan. Atzo galdu zuten Marta Gomez eta Alize Sagardu ditugu, 3 jokatu eta 2 irabazita, 22 puntuko aberaxarekin. Partida kopuru bera jokatu eta garaipen kopuru berarekin Insausti eta Bertiz ere, 3 jokatu eta 2 irabazita, eta ez dute ez taldeko eta ez aurkako punturik. 3. postuan atzo arte, 4. eta azken postuan ziren Iraide Iriarte eta Janire Sotil ditugu, 3 jokatu eta 1 irabazita. Atzoko irabazita, -6ko aberaxarekin, eta bukatzeko sailkapenaren itxierako zuloan Malen Lamadrizek eta Alejandra Perezek jarraitzen dute, 3 partida jokatu eta 1 irabazita, eta gaurko bibikoteak, Insausti Bertiz eta Iriarte Sotil, 4 partida jokatu eta 2 punturekin edota 3rekin jar daitezke, bigarrena lukete Iriartek eta Sotilek gaurkoan irabaztea lortuko balute, eta Insaustirentzat eta Bertizentzat bigarrena litzateke jokatutako 4 partidetatik. Hau esan da, azkar asko pilotarien fitxak errepasatuko ditugu. Lehendabiziko partida honetan ariko diren 4 pilotarien fitxak. Gorriz ariko dira herriko alabetako bat, Olatzin Sausti 16 urteko Antzu Olarra eta 15 urteko Naia Bertiz Sunbildarra. Eta haien aurkariak Sunbildar bat, 16 urteko Iraide Iriarte, eta adinkide duen, Iraidek adinkide duen, Iraidek eta Olatzek adinkide duten 16 urteko Janire Sotil, Larraundarra, Betelugarra izango dituzte. Eta gaur hemen esan didate, gaur hona sartu bezain pronto egon naiz, Iraide Iriarteren gurasoekin solasean, eta esan didate, atzoko partidan ezagun zuela, garaipena lortuta Iraidek Irribarrea, eta horixe aipatu didate, pozik zegoela eta postasunaz gainera garaipenak beti ematen duela ondorengo norgehiagokarako konfiantza. Gaur hona beste aldarte batez etorri da, aurrekoan gainera txapelketari hasiera eman zion partidan Olaberrian, tanto bakarrean 21 batean galduta joan zen aldageletara, eta hala galtzeak beti ematen du min aukera izan zuten gainera partida istiteko. Zati luze batean aurretik 21 bat eta 15, edo 21 bat eta 16 joan, eta gero ez azkenerako atzetik zetozkielarik aurkariak aurretik jartzitzaizkien berdintzea lortu duten lehendabizi aurkariek, eta gero pasa ere egizituzten aurretik jarri baitziren partidaren amaierako tartean 22 eta 21 bateko emaitzarekin galdu zuten Olaberriko partida hartan. Bigarren partida atzo ere aipatu genuen, gaur esaten ari garen hause bera. Bigarren partidan ere ez zuten gaizki jokatu, baina garaipena ez zuten lortzerik izan. Atzo izan zuten 3. eta gaur 4. garaipen batekin orain arte Iriarte eta Sotil. Eta bestelako aldartearekin gaur hona etorrita, nola Iraide ala Janire, eta gaur kirol kontu ezarago beste aipatzeko kontutxo bat ere bada. Pilotarien elastikoetan besoko berdeak ikusiko dituzue, asteburu honetan ospatzen ari baitira minbiziaren mundu egunaren ekitaldiak, eta ados pilotak ere horretan bat egin nahi izan du.
ekitaldi hauen guztien antolatzailearekin, eta hortxe geure elkartasuna bizia pairatzen ari diren guztiekiko, eta animo ugari ere bai, badoaz. Olatz, Naia, Iraide eta Janire kantxaren erdialdera, laugarren kuadroterdi ingurura. Erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Juan Mari Erostarbe epailea dutela, jaurti du txapa epaileak eta kolore horria agertu duenez, bertako alabak Olatzin Saustik izango du partidari hasiera emateko aukera. Lehen da biziko sakearekin. Hautatu dute gustuko pilota. Hortxari dira aurkariak, Iraide eta Janire pilotaren nondik norakoak ezagutzen, eta baita bikote biak botilleroen esanak entzuten ere. Hor botillero lanetan aritza izkie bilagun, eta haiek ondo gidatuko dituzte, gazteak dira. Eta ez zaizkie aholku horiek bat ere gaizki etorriko pilotari gazte hauei. Olatzin Saustia abiatu da sake ateratzera, eragin dio punta pilotari, eta jarri du martxan gaurko lehendabiziko partida. Pilota bizia da, antza denez, 6 eta 4 denean gainera etorri zaio Janireri, eta eramateko aukerarik ez du izan, bat eta huts beraz. Olatz eta Naia markagailuan aurretik. Berriz ere badator, sake ateratzera Antzu Olarra ere geizto doa. Ezkerparetaren ingurutik bosteterdian zela jaso Janire, gau laburrago, aurreak atorri behar Beteluarrak. Beste sake bat atzera, abiadura handian eta gainera, gorputzera bideratua. Eutxi eta frontisartiko beste bat. Abiadura handiarekin doidoi iritsi da Janireren frontisera, berriz ere bostetik 2 eta 3 laurden ingurura etorri behar pilota altxatzera, eta Naiak 3 ingurutik beste sake bat, bost eta erdi arte ezkerrez Janirek jaso, eta itez sartzeko aukera kendu gainera Olatzin Saustiri. Zabalaldera etorri eta beste sake bat atzera lauterditik Janirek bueltatu, eutxi eta eutxi ari da, eta Iraidek orain arte ez du jokaldietarako bat ere abagunerik izan. Naia bertiz sartuko da bitarritik, eta berriz ere ezkerraldetik Zabalaldearen ingurura bildu, eta luze eutxi gainera pilotari Janirek, eta gero rematera joan denean gehiegitxo eman dio, behar baino gehiago eman dio pilotari. Naia bertizek goiko koltsoira joan zaio, eta bana beraz markagailuan hausi izan dute gaurko euren lehendabiziko tantoa Iraidek eta Janirek. Sake ateratzera dator Bildarra, atera du sakea. Bosteterditik bikain erantzuna Naia bertizek. Olatzentzat aukerako pilota izan ziteke, baina azkenean zertxo baita aztertu zaio, eta atzeratzea besterik ez zaio geratu. Atzelariak piloteoan, Olatz sartu da orain, eta berriz ere pilota eta jokoa atzealdera kargatu du. Frontisardiko pilota Janirek, eta are luzeagoa Naiak. Janirek bueltatu, Olatzentzat aukerakoa izan daiteke, baina aurrean ez du ezer jakin nahi Iraideren inguruan, eta berriz ere arriskuak saiestearren atzealdera bideratu du. Naia bertizek oraintxe egin duen gizan, Janirek eutxi. Aztertu zaio zertxo bait pilota Olatzi, baina jaso, Iraide sarteko da urrundik. Zabalaldean dejada egin nahi izan du, baina ez zaio nahiko zukeen bezain doi atera. Naiak atzera eta Zabalaldera orain, Janirek bildu, eta Olatz aterarazi bere tokitik, eta ateraraztea zainera baita atzerarazi ere. Abiadura bizian jokatu dio ranketara Naiak Janireri, eta Larraundarrak eusterik azkio izan pilota horri. 2 eta 1 gorriak aurretik. Olatz eta
nahi aurretik. Atera du beste sake bat Antzu Olarrak, hau ere gaizto doa. Ezker paretatik bikaina atera du, baina Janire Sotilek gero ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori Olatzek, eta aukera garbia etorri zaio Iraideri jokaldia egiteko. Pilota moztu da tantoa lortu du, eta partidako bigarren berdintzea, beraz markagailuan Pinako hau. Eta beste pilota baten dila jo dute Juan Mari Erostarbe epailearen saskira Binafarrek. Atera du beste sake bat Iraide Iriartek, Janire jaso, eta Iraidek oantxe beste aukera garbi bat izango du, ez du nahi bezala moztu. Olatzek eusteko erraza zuen, eta orain berak astindu du pilota atzealdera, lautarditik azkerrez Janirek ekarri, eta Olatzi sartzeko aukera kendu gainera bien tartera, baina labur Olatzek nahiari utziako pilota hartan, eta gero ezker paretaren ingurutik txokotik zabalaldera irekitzen hasi da Iraide, baina behera joan zaio, eta akats horrek hirugarren tantoa eman dio bikote gorriari 3 eta 2 beraz. Olatzin sausti eta nahi abertiz aurretik, eta badator berriz ere sake ateratzera Antzu Olako pilotaria. Sake hau ere gaizto doa, baina bikaina ekarri du Janire Sotilek. Frontisartiko pilota atzera Antzu Olarrak, Janirek eutxi eta zabalera. Olatzek bertatik bildu eta ezkerreratu. Iraide jaso eta beste sake bat atzera, eta bazter ingurura itxatxia, eta ezker paretaren bazterrera itxatxia Olatzek oraingoan frontisartiko pilota, baina abiadura handian nahiak. Iraide atera du bere tokitik, baina azkar etorri da gero aurreko kuadroetara ohi duen tokira Iraide, eta haren ostean behar baino gehiago arrotu du partida honetan bigarren aldiz pilota Janire Sotilek. 4 eta 2. Olatzin sausti etorri da sakera, hau ere gaizto doa. Bi gainatera alere. Janirek oso sakatzaile onak dira biak, nola ire ideala Olatz, eta ezaugarri horri gaur etekina atera guran etorriek izango dira bertara. Nahiak jokaldia zabalera, eta tanto, 5 eta 2 hor zabala zen, zulo gehien izan zezaken tokia, eta pilota bertara bideatuta tantoa lortu du. Atzelari Sunbildarrak, eta ezakit bere burua lurrera bota duen horretan ez ote duen min hartu. Beste Sunbildarrak Iraide Iriartek, hor minduta ikuste baitugu lurrean, baina altxa da gainerako 3 pilotarien laguntzaz, eta jokatzen jarraitzeko modu ondazo ere promozio mailako partidan Izarran Marta Gomezek golpe txar 2 hartu zituen, bata Iraidek hartu duen inguru berean, zabalaldean, eta Iraidek gaur ere hartu du bat, baina ez dute usantza denez, sake gaiztoa, are gaiztoagoa besteen aldean, zuzenean tanto izan dena 6 eta 2, esan dugu oso sakatzaile onak direla gaurko partidako 2 aurrelariak, eta orain arte Iraidek ez duela izan aukera handirik sakea baliatzeko, tantoak egiteko sakea baliatzeko, baina Olatzek sake guztiak biziki gaiztoak atera ditu, eta gainera azken honetan are zailago eraman gaitz gertazekion atzelari bete luarrari Janire Sotili, eta Iraidek eta Janirek ikusi dute partida aldez edo moldez gelditu beharra dutela. Gorriak alde eginda baitira markagailuan 6 eta 2ko emaitzarekin, eta etenaldia eskatu dute Olatzen eta nahiaren joko bolada emankor eta positiboa geldiarazteko intentzioarekin.
bueltatu dira. Hau pilotariak atxeden setetik eta Olatzen Sausti presta beste tanto bat abiak jartzeko, abiatu da korrikaldian eta honetan kantxaren erdialdera, baina indartsu eta Janire Sotigi gorputzera bideratua, zuzenean tanto aurrekoaren antzera 7 eta 2 eta ez daugarri horri etekin aterata 3 tanto baditu. Amaituak Olatzek sakez hausi izan baita aurkariei egin dien 3. tantoa eta 3 ez ezik 4 ere izan dira. Oraingo hau zerrendara gehitzen baldin badugu 8 eta 2 elkarren segidan eraman ezin izan diren bisake, Janire Sotilek eraman ezin izan dituen bisakek 2 tanto eman dizkiote Insausti Bertiz bikoteari eta 7 eta 2kotik 8 eta 2kora egin du markagailua erakusten ari zaigun emaitzak. Hau luzeago, baina ezker paretarik aurkitu gabe Janire gautxi eta gero Naia Bertizek Lauterdiraino astindu. Hau ere ekarri du. Sotilek hiri arte sartu da kantxaren erdialdera jokoa bideratzeko eta bertatik Zabal aldera berriz ere bere tokitik aterarazi nahian Olatzek iraide, hor behartuta sartu behar izan du nahiak. Makurta eta pilota ero baterik ez du izan. 3 eta 8 eta antza denez horrik ateratako pilota bera erabiltzen jarraituko dute tanto honetan bederen Iraidek eta Janirek. Pilota aldatzeko bat ere keinurik ez baitiote egin. Epaile-lanetan ari den Juan Mari Erostarberi. Atera du sakea. Iri artek. Nahiak edan bai, baina kanpoan izan da erantzuna errepikapenean ikus dezakezuen legez. Hortxe duzue. Gainean izan dela erantzuna, baina pumpa kontra kantxan egin duela eta ez kantxaren barrenean. Beste sake gaizto bat, hau ere ezker paretara itxatxia, zuzenean erantzunik ere, erantzuteko aukerarik ere eman ez diona Naia Bertizi, esan dugu lehenago Iraidek ere egiten badakiela sakearen bitartez eta orentxari da hori erakusten eta frogatzen. 5 eta 8 berriz ere sakera abiatu da 16 urteko Zunbildarra hau laburrago, baina abiadura berberean aterea eta gaiztoa. Eta horren ostean ezker paretara baztertu zaio pilota. Janire Sotigi eta jaso zerik ez du izan. Sakea berreskuratu dute beraz. Olatzek eta Nahiak. Esan da Olatzek Saustik. Atera du sakea Olatzek, Janirek erantzun eta gero Antzu Olarrak Zunbildarrari utzi dio lekua atzera. Sotilek jaso. Pakendu gainera. Olatzin Saustiri Iraidek sartzerik ez eta Janirek ederki atzeratu. Behar da kako atzelarien gan egongo da, aurrelariak ahalik eta gutxien sar daitezen nahiko baitute bikote biek eta horrek badakar atzelariak gehiago sartzea eta azeko kuadroetan elkar hautsi nahian ari behar izatea. Olatzek aukera izango du orain, txokotik Zabalera jokaldia, Iraidek jaso, pero labur baina txokoan barrena eta hor Iraideren eta Janireren arteko komunikazioa kutsa egin du, bientzat izan zitekeen pilota egokia. Iraide berandu abiatu da. Janire abiatuko zela pentsaturik edo, baina azkenean ez badak eta ez besteak pilota ez dute eramaterik izan 10 eta 5 eta beste sake bat gainera gorputzera ateratakoa. Olatzek jaso. Onti sardirak edo Olatzek berak eta ezkerrena Janirek. Aiak jaso. Iraide sartuko da orain jokoan. Oztu. Olatzek pilota zabaldu eta gero zabaloldetik Iraidek bildu. Eta zabaloldetik eutxi Janirek eta gainera
Olatzi sartzeko aukera kendu gainera. Bien tartera nahiak, aurrera dator Janire. Eutxi eta pilota gibeleratu gainera. Laburrago Zabalaldera nahiak eta bikaina izan da bere jokaldia. Nik uste denok arratuko zuela uste genuela eta horrek ez ustean harrapatu du Iraide Iriarte. Zabalera dejada botatzen hasi denean. 11:05 eta gauzak ala lanerdietara iritsi dira. 14 minutu eta laur denean Olatzin Sausti eta Naia Bertiz. Zabalean Naiak egin duen lehendabiziko tantoa izan da uxe. Eta orotara egin duen bigarrena sake gaiztoa Olatzek. Janirek jaso, beste sake bat atzera Antzuolarrak. Janirek eutxi eta kendu gainera. Atzelarien arteko lehia izan zitekena, urrelarien bihurtu du Janireren pilotakadak Iraitek aukera izango du txokoan jokaldia. Olatzek ezkerrez jaso, gero kantxaren erdialdera nahi beste arrozerik ez du izan Iraidek. Bien tartera labur jokatu du Nahiak, Iraidek jaso, indarrandiarekin moztu gero Olatzek eta txokoan sotamanoz pilota utzi, hor defentsarako zirudien pilota azkenean pilotakada batek erasoko bilakatu du eta tantoa lortu du Iraide Iriartek. 6:11 beraz pilotariei benga lanean ari diren gizan jarraitzeko esaten ari zaizkie botillero biak aulkitik. Atera du beste sake bat Iraidek, Nahiak jaso eta Janirek astindu gero. Ezker paret handirik gabe, Nahiak ere eman egin dio pilotari. Iruterditik lau ingurura. Janirek luzatu. Eta baita Nahiak ere, hemen ez dute aurrelaria lanean sarda dinai, gaizto zioakion gainera Janireri eta eramaterik ez du izan. 12:06 markaga joan eta pixkanaka badoazkie. Olatz eta Naia, Iraide eta Janireri markagailuan. Hasieran eurekin egoteko aukera ere izan dut eta esan didate Iraidek eta Janirek egoera berez dutela zaila, baina atzoko garaipenak jarraitzeko indarra eta kemena ematen diela, naiz eta gauzak erraz izanez, behar da sailkapenean hobekien kokatuta daudenek izan dezakete ondorenko asteetan jokatuko ezpadute ere aurrerako aukera gehiago. Marta Gomezek eta Alize sagartu alegia eta asteburu berean bi partida jokatu eta biak irabazi beharrean ez dugu esango, baina egoera beste baino egoera larriagoan bai. Iraide eta Janire eta oraintxe partida etetea erabaki du Janirek. Iraide jada ikuste sakerako prestatzen hasia zela, baina Janirek partida etetea erabaki du. 14:06 da uneotan markagailua erakusten ari zaigun emaitza eta garei ona da partida eten eta Laura Kaulkira berriz ekarrarazteko. Lehen bezala gorriak joko bolada hobean sartuak baitira orain eta lehen gertatu denaren erakusle partida eten dutenean berriz ere partidan sartzeko aukera eman izana dugu. Hor susperraldi labur baina eraginkorra izan baitute Iraidek eta Janirek eta orain berriz ere aurreko tanto horietan gertatu zaien egoeraren tankerakoa jasotzea nahi izango dute atzetik direnek. Aulkitik zuntitu ditu pilotariak, epaileak eta berriz ere badator sake ateratzera Olatzin Sausti. Abiatu da korrikalditxoan, eragin dio botea pilotari
Eta sake gaiztoa jarri du, Janirek kolpea tira bai, baina ezin jaso, 15-6 eta alako sakeekin ez da erraza lan egitea, badakigu Iraide ere den erakutsi duenaz abila dela sakeetan, baina aukerarik azpa datorkio, ez egin daiteke bidean ez augarri horri etekina atera zaurrera. Beste sake gaizto bat, erdikoa oraingoa. Janirek jaso, eta gero nahiak eman. Hau ere ekarri. Bertizek estrotilek. Berriz ere luze. Olatzin saustik. Nahiak ere pilota arro astindu du, bostetik jaso. Eta olatzi sartzeko aukera kendu gainera estrotilek eta beste sake bat Maia Bertizek. Bosto terdidik eutxi. Eten duarrak eta frontik sardiko pilota gero. Zunbildarrak Iraidek jaso, baina aukerakoa geratu zaio Olatzi. Sotilek frontik sardikoa luze eta arrotxo. Baina gero ezker paretara ongi bildu du Nahiak eta hala lortu du tantoa 16 eta 6. Eta beste tanto bat, beraz, ikote gorriarentzat. Eta zuloa. Eta zabalagoa, apurka, tantoari lotuz. Ari baitira bidean aurrera egiten. Lotiroari begiratu dio, eta beste sake gaizto bat atera du, erantzun izan dio sakeari. Nahiak, berjada, Olatzek eta zuzenean tanto, 17 eta 6. Sake erremetean ere abila da, atzo eta beste bizen baitetan ere aipatu dugu, sakeak garrantzia duela, eta saketik bertatik erabakitzen has daitekeela tantoa, eta oraintxe hori berretxe digu. Olatzek, sake gaiztoa jarri du, doi iritsi da aurkariaren, Janire Sotiken erantzuna frontisera, eta gero tantoa lortu du, sake laburragoa orain, baina hiruko arrastoa gainditu duena, beste sake bat, Iraide Sodamanoz sartu da, eta nahiak eusterik gaztio izan, pilotari beste jokaldi bat egiteko asmoa zuela esango nuke aurrera joanten hartan, Sodamanoz sartu da aurretiaz Iraide, eta gero hor ikuste Garbi erakutsi duela bere erabakia, jokaldia egiteko erabakia, alegia, eta azkenean eramaterik altxatzerik ez du izan, eta jokaldia txapazpira joan zaio, 7 eta 17 eta orain sakeari etekina atera beharrean da, iri arte. Janire sartuko da, zabal aldetik, frontik sardian dela, baina azkuantza pilota gozatu eta nahiak gero behar baino gehiago harrotu, 8 eta 17 beste tanto bat, bikote urdinarentzat. Gainera etorri zaio sakean Nahiari, baina jaso. Eta asko baztertu gero pilota ezkerparetan Iraideri, zeinak ekartzerik ezpaitu izan. 8 eta 8 eta berriz sakea Olatzek berreskuratu du. Sardiko sakea, baina gainera zuzenean tanto izan dena, beste tanto bat gorrientzat 19 eta 8. Sakez 6 egin ditu dagoeneko. Olatzin saustik. Aurkitik animoak eman dizkiote bikote urdinari. Jarraitu beharra dago, eta hemen emaitzari ez begiratzea izango da honena.
urrun dira 22. Baina euren maila ematen ahal egin du beharra daukate hemendik aurrera markagailua zahaztuta. Maila garrotu eta luze astindu, 5:30 Janirek eutxi, baina jokaldia egiteko aukera ez dio kendu. Olatzen Saustiri hori ekarri eta ordainetan jokaldia iraide, berriz ere bien tartena moztu, nahiak eutxi eta Janirek atzeratu. Iraide sartuko da, bien tartera bildu nahi izan du, ez zaio asmoa nahi gizan atera, bien tartera gero Olatzek bildu du. Janirek eutxi eta nahiak beste bien tarterako bat ezker parezaren ingurura, Janirek jaso. Eta nahiari sartzedin agindu dio Olatzek, Iraidek jaso eta orain etorriko zaio aukera berari. Jokaldia gainera baita Olatzek ere bien tartera bideratu du pilota. Bien zatetzen bat ere erraza eta azkenean ez dira heldu, ez bata eta ez bestea. 28 eta bi tanto besterik ez. Garaipenerako Olatzek eta nahiak. Atera duzakia Olatzek, hau ere indarrandiz eta ezker paretara ateratakoa bikain eramana. Alere bat ere zaila ezpaitzen, bat ere erraza ezpaitzen. Zaila baino, Janire Sotilek nahiak orain agintzeko pilota izango du eta luze astindu eta berari da nagusi izaten ondarralde honetan, atzeko kuadroetan eta hala jokatzea beti da errazago eta erosoago. Baita sartu da Olatz eta txokoan utzitako pilota horrekin bere azken aurreko bikotearen azken aurreko tantoa lortu du 21-8 eta badator sake ateratzera Olatz bere azkena izan da, gaiztoa aurreko gehienen tankera bertsukoa mailak astindu eta baita Janire Sotilek ere azkarra sartuko da atzelari Zunbildarra. Maia jarrotu eta Janirek eutxi Zabaldera, barruan da pilota, Zabaletik Zabalera jokaldia Olatzek eta Iraidek eramaterik ez. 22-8 bukatu da gaurko lehendabiziko partida Antzibolako udal pilotalekuan, azkenerako garaipena Olatzek eta nahiak lortu dute. Mendean hartu dituzte hasieratik Iraide eta Janire, atzelariak elkarri eusten ahal egindu dira. Partidaren zatirik luzenean elkarrekin izan duten egitaka bizi horretan, baina ez dute lortu azkenean Saustiren eta Bertizen joko bola da ona geldiaraztea. Laugarrena izan dute hau bibikotek, 3. garaipena izan da Gorrientzat, Insaustirentzat eta Bertizentzat eta okerrez banaiz. Atzoko galtzaileak omez eta sagardubi 3-tik 2 direnez, haiek jarriak izango dira lider eta bigarren izango dira Marta eta Litze, 3. ez dakit jarraituko duten Iraidek eta Janirek behar bada ez, 3-tik 1 jarraituko dutelako oraindik ere Malenek eta Alejandrak eta beraz atzo garaipena lortu aurretik zeuden toki berera itzuli dira sailkapenean Iraide eta Janire 22-8 amaituta partida. Azkar joan da oso 26 minutu tardi besterik ez baitu iraun eta partida honekiko lanak amaitu aurretik azkar errepasa ditzagun. Partida honek utzi dizkigun zenbakiak. Olatzi galdutako pilotari gaztiago apuntatu eta egindakoak berriz 9 izan ditu, sakez 6 dejadaz bi eta bien tartera jota beste bat ere bai. Nahiak bakarra galdu du eta 3 egin, atzera jota dejadaz eta baztertutakoak izan dira egindako 3 horiek. Iraidek 2 galdu ditu eta 3 egin, barna moztuta eta dejadaz eta sakez beste bi eta Janirek bakarra galdu du partidaren hastapenaren aldera. Partidaren hasiera aldera eta bat ere pilotari gaztu galdu. Esan dizu egun moduan, 26 minutu eta 29 segundo iraundu partidak.
Eta azken emaitza 22-8 izan da. Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen alde eta huxe mandu beraz gaurko promozio mailako jaialdiko lehen partida honek. Jaialdiko bigarrena eta azkena maila nagusiko txapelketako izango da eta hemen ere beste herriko bat izango dugu Leire Galeano Gorriztariko dena. Eneritz Arrietarekin batera eta aurka Natale Aranburu Lazkaotarra eta Maite Mutika Eulatearra izango dituzte. Lehengo astean garaipena lortuta iritsiko dira gaurko partidara. Eneritz eta Leire azpeitian puntua eskuratu baitzuten eta konfiantza eman izango zien. Iragan igandeko puntu horrek Antzuolarrari eta Azkoitiarrari eta bateko eta besteko eritasunak izan direla medio. Natale eta Maite abenduaren amaieran bat jokatuta eta urtearen hasieran urtarrileko lehendabiziko astean bigarrena jokatuta hirugarren partidara iritsi dira gaurkoan. Maitek eritasun bat izan du, birus bat pasa du aurreko asteetan eta antza denez errekuperatua bada. Baina ez dakigu horrek jokatzeko eragozpen handirik sortuko dion ala ez, hori berehala partida hasi bezain pronto ikusi ahal izango dugu beti birusak gainditu behar izaten diren aldietan gorputzak errekuperatzeko asko denbora tarte luzerik behar izan ezarren arnasa berritzeko eta abiadura handian kantxan aritzeko arnasa behar da. Ez baita beste partida batzuetan bezain fresko izango Maiterengan, baina lere hori laster jakingo dugu partida hasten den garaian. Berehala itzuliko gara, Antzuolako udal pilotalekutik partida osorik hasietatik kontatzera eta urrez baita sailkapena zertan den errepasatzera ere. Baina orain beroketa ariketak lasai egiten utziko diegu partida nagusiko lau pilotariei gogoratu gorriz. Eneritz Arri eta Azkoitiarrak eta bertako alaba den Leire Galeano Antzuolarrak jokatuko dutela eta urtenez Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi musika izango dituzte aurkari. Partida honekin berehala izango gara Antzuolako udal pilotalekutik. Baina honen aurretik eta gu isildu aurretik gaurko jaialdiko pilotari guztiekin jaialdi nagusia hasi aitzin jokatu duten pilotari gazte guztiek, neska txiki guztiek aterako dute argazkia. Hortxe dira neska txikiak azpian jarrita Belauniko eta ondoan urrenez urren Janire Sotinen Erizarri eta Natale Aranburu, Olatzin Sausti, Irei Beiri arte eta Leire Galeano argazkiako. Andre Aldaregiak atera die pilotari nagusi promozioko eta gaztetxo guztiei argazkia eta gozagarriena eta arro egoteko modukoa dena zera da pilotari gazteak, neska txikiak Irribarre Zabalarekin joan izana argazki ateratzera euren erreferente direnekin eta behar bada etorkizunean lagun eta aurkari izan ditzaketenekin honek bidea izan dezan arrobitik, BB-etik hasi behar baita pilotaren ibilbidea eta dos pilotak horixe sustatzea eta dituen pilota eskoletan, zerainen eta sundilean dituen pilota eskoletan horixe finkatzea du helburu. Ondo jakingo duzuenez gure jarraitzaile baldin bazarete pilota zaleok eta hau esan da bai. Bigarren partida honekiko lanak bete-betean hasi aurretik, beroketa ariketak egiten utziko diegu orain lau pilotari hauei, gogoratu kombinazioa zein izango den, Gorriz Arrietak eta Galeano jokatuko dute, urdinez, Aranburu eta Mutika izango dituzte aurkari. Berehala gara Antzuolatik, maila nagusiko partidarekin, gaurko estelarra izango den norgehiagokarekin, oraintxe arte.
Eguerdion berriz ere Antzuolatik, pilotazaleok, hastear da, gaurko bigarren partida eta horren aurretik sailkapen azkar errepasatuko dugu, sailkapen buru dira atzokoa galduta lautik irurekin Maili Barrokal eta Amaia Arrastia, bigarren Iturriega eta Mendiburu lautik birekin, hirugarren Oskoz eta Agirre bi jokatu eta bi irabazi, bost jokatu eta bi irabazita, laugarren Arrieta eta Galeano gaur hirugarren partida jokatuko dutenak eta bigarren puntuaren bila kantxaratuko direnak, bosgarren berriz Aranburu eta Mujika, bi partida jokatu eta puntu bakarra dutela, eta seigarren postuan Ainhoa Ruiz de Infante eta Oian Orbegozo, hiru jokatu eta bakarra irabazita, beraz, bikote guztiak dira puntu batekin sagelan, inorrezta punturik gabe, eta badoaz, dagoeneko Juan Mari Gerostarbe Gipuzkoako Pilota Federazioko epailea, erdian jarriztaielarik, lau pilotariak, pilotazaleak agurtzera, esku eman die gorriei batetik eta urdinei bestetik epaileak, txapa jaurti du gora, eta bada zeinek atera behar duen lehendabiziko sakea, Eneritzek aterako du, azkar-azkar pilotarien fitxak errepasatuko ditugu, Eneritzek 38 urte ditu eta Azkoitiarra da, herriko este alaba batekin jokatuko du, Leire Galeanorekin, 17 urteko pilotari gaztea eta ezkerra da Leire, Natale Aranburuk Leire baino urte bat gutxiago du, 16 eta Lazkaukoa da, eta txapelketako eta kuadroko pilotaritik veteranoenarekin ari da lanean txapelketa honetan Natale, 51 urteko Maite Mujika eulatear eskarmentu dunarekin, oraintxe pasadio Maite Generitzi pilota, eta badoa partida hastera Azkoitiarraren sakearekin hasi da gaurko partida nagusia, Maitek makurtuta jaso, eta berriz ere Eneritzek izango du agintzeko aukera atzera, Maite aurrera etorri da eta bikain luzatu. Gauza horiek dotore egiten ditu benetan, pilota zaileak bera lanean ikusita errezak izan daitezkeela ematen du, eta hori bada bere ezaugarrietako bat, sendotasuna ere gusten du eta aurrelariari lasaitasun handia ematen dio horrek. Eskarmentua baduen seinale. Atzelariak elkarrautsi nahian, Leirek ezkerrez pilota lauter inguruan ipini du eta aurrera etorri da Maite gero bien tartera jaisteko. Eneritzek altxa eta Natale gatzera ezkerrez Leirek jaso, boleo sartu da Natale eta Eneritzek horrez erregiterik ez, bat eta huts, lehendabiziko tantoa Natalen entzat eta Maiteren entzat. Urdinak hasi dira aurretik beraz, markagailuen. Natale dator sakera, pilotari boteak eragiten ari zaizkio, eragin dio punpa eta jarri du. Gaurko bigarren tanto jokoan, Leirek ezkerrez eraman eta kendu gainera, eta Maitek bien tartera jaitsi gero, zaila izan daiteke jasozeko, baina da ongi jaso du Azkoitiarrak. Leireri tokia utzi dio Eneritzek eta honek bien tartera indarrandiz, Maitek ezkerrez atzeratu eta baita gero Leirek berak ere. Maitek luze, eta Leirek alatxu eta zabalera. Pilota arrotu nahian bi atzelariak, aurrelariei, pilota errazik ez dakien etor. Zabaletik bildu, eskuinez, Leire Galeano, kautxu izan da eskuinez sartu den lehendabiziko aldia. Antzuolarra ez du askotan ikusiko, berez ezkerra baita, dejada egin du txokoan Eneritzek, Maite iritsi da, Ormabiko orain, Natale iritsi eta Zabalean barrena jokaldi egin berriz ere eskuinez sartzera behartu du Lazkaotarrak, Antzuolarra eta helburu berarekin joko zuen Zabalera Maitek ere, baina ezkerrez sartzeko hastia eman dio Leireri. Maitek luze eta ezkerrez baita Leirek ere. Natalek pilotari pasatzen utzi behar, Maitek gero jaisteko aukera izan zezan. Eneritzek jaso, Maitek ez Natalek ireki bai, baina gehiegitxo. Eta beraz, lehendabiziko tanto izan da hau bikote gorriarentzat, Arri eta Galeano bikotearentzat. Eta beste pilota bat ateratzea erabaki dute. Nataleri oio egin dio, Maitek, benga, eta Eneritz
Etorri da sake ateratzera. Maitek jaso. Eneritzek keinu ona eta gero bien tartera indarrandiz. Pilota bideratu du. Kaleanok eta hor ezkerrez. Ez din izan dio dejada egiteko tentazio hori eutxi Eneritzek eta azkenerako txapazpira joan zaio. Sartu ostean gero barkamena eskatu dio. Errepikepanean ikusi ez din izan badugu ere Leire Galean hori. Halakoetan badakigu birritan pentsatu gabe sartu hoi dela Eneritz eta orain ere hori egin nahiko zuen, egiten hasi da, baina ez zaizkio gauzak nahiko ondo atera. Eta gero sake gaiztoa ezkerparetara itxatxia Natale Aranburuk. Eta sakez tantoa zuzenean, normalean eraman hori ditu sakeri gehienak Leire Galeanok, ez da ohikoa sakeak eramaten ez ikustea. Atzelari antzu olorra, baina hor eskua sartzeko tokirik ere ez digutzi ezkerparetak eta ezaugarri horrek ezin izan dio erantzuteko tokirik utzi. Eta beraz, kolpea tiratzekorik ere ez beste kontu bat jokoan eta aurrekoan ez bezala piloteoa ari gara ikusten honetan. Luze gara binte pilota bi atzelariek eta aurrelariak sartu behar izan dutenetan urrundik sartu dira. Eneritz izan da horretan ikusi dugun bakarra, Nazalek orain arte ez duelako aukera garbirik izan. Paintxe sartuko da Nazale, baina atzera etorri da eta jarrera aski behartuan, txokoan dejada Leirek, horretan ere zalea da eta jaio ere bai, zalea izateaz landa, txokoan Natalek ezkerrez ireki zabalaldera indarrandiarekin Leirek, beste dejada bat txokoan, bertan da Natale baina eta beste dejada batekin erantzuna izan dio jokaldi molde berari, baina ez zaio atera orain ere Eneritzek aurrez egin nahi izan duena pasa baitzaio orain Natale Aranbururi. 2-3 beste tanto mugitu bat eta ikusteko polita pilota zaleentzat. Eta 3 marka joan eta Eneritz dator sakea ateratzera. Ezkerrez luze Leire Galeanok. Maitek jaso. Eta Eneritzek ireki. Eutxi eta arrotu gainera. Beste jokaldi bat. Egin ez zaion. Zabaletik ezkerrez beste jokaldi bat, beste dejada bat Leirek. Natalek eutxi, eta gero Eneritzek atzeratu. Atzo esan zigun Eneritzek gaur xarraren kontra jokauta ez deula. Lan erraza eukiko, baina lanak emateko gogoz etorri da. Eta aldela nagusitzera aurreko kuadroetan jokaldiak eginez. Eneritz eta horretan saiatu da eta aukerak etorri zaizkionetan. Edarki baliatu ditu aurrez lagunak edo Eneritzek berak zabaldu dituzten zuloak oraingoan zabalaldera ireki du eta hala lortu du bikote gorriak bere gaurko 3. tantoa. Sakeari erantzun dio Maitek eta orain Leirek atzera luze arrotu. Etxaren herrialdera eskuinez sartu da Maite. Bien tartera jaitsi gaizto doa eta Eneritzek ezin eraman. Ematera joatekoak iruditu dakizkiguken pilota zenbait jaisteko abildadea ere badu Maitek, beste zenbait zaugarriren artean pilotak ondo jaistea ere berea duen ezaugarria dugu eta honetan birritan ez du pentsatu. Pilota jaitsi zitekeela sumatu du eta bikain jaitsi gainera Eneritzi eraman ezin jartzeko 4-3 beraz. Aranburu eta Mujika aurretik, sakeari erantzun dio Leire Galeanok, gero txokoan barrena mina egin nahi pilota luza jarrita. Aranburu gaztu lortu alere, Leire etorri da aurrera, pilota indarrandian moztu ezkerparetaren ingurura. Eta Natalek eramaterik ez, zaila zuen eta ezkerrez ahalegin du da.
zelan edo alan pilotari arraposturen bat ematen, baina ez du lortu hortxe ikusten ari baitzarete. Zeinen gaizto jarri dion ezkerparetara hiltzatuta. Leire Galeanok pilota Natale Aranbururi eta beste berdinketa bat markagailuan. Partidako bigarren aurrez Iruna ere izan dira, bat eginda markagailuan. Eta baita launakoan uneotan ere. Atzelariak piloteoan, Eneritzek sartzerik ez du izan eta Leirek frontisarriko pilota harro eta ezkerparetaren ingurura Maitek jaso herriz ere pilotari pasatzen utzi behar Eneritzek. Leirek bien tartera indartsu hanketara moztu Maitek, Eneritzek eutxi eta oraingoan Eulate arrakatzera badaki, ongi daki Maitek noiz egin behar duen zein jokaldi molde. Oraingoan Eneritzek aukera, bipareta asko zabaleratuko dena, barruan da alere, kontrakantxatik eskuinaz bildu. Natale Aranburu bere burua lurrea botata jokaldia zabalean, txokoan Eneritzek eta oraingoan zabalean luza jarri du pilota Leire Galeanok. Kantxaren erdialdera ireki, gero airez sartu da Natale, baina abiadura handian joan da pilota Eneritzen eskutik frontisaren erdialde ingurura eta oso zaila zen pilotaren hegaldia airez moztea. Natale ahaleginak egiten ikusi badugu ere. 5-4 markagailuan partidan eure kontuak zuzenak baldin badira behintzat, oraintxe jarri dira lehendabizikoz Arrieta eta Galeano. Pasadio pilota Maitek Emeritzi eta badator Azkoitiarra sake ateratzera. Maitek bueltatu eta berriz ere Eneritzek jokaldi egiteko aukera izango du. Leirek frontisarri aldera arrotu eta Maitek eutxi. Ezkerra sartuko atzera ere Leire. Maitek eraman Eneritzen keinua ona izan da eta ondo aprobetxatu du Leirek. Garrandian ireki du Arrietak, iristeko denbora izan du Aranburuk. Arrietak atzera, boleaz sartu da Maite eta bolea ere erasorako balia dezake, defentsarako baliatzeaz gainera. Gainean da Eneritzen pilota, Natalek lurretik jaso eta gero hor aurrelaria behartuta atzelariak etortzeko ez zuen lan erraza, etortzen hasia zen Leire, baina ezin izan du pilotara eramateko moduan iritsi. Bosna markagailuan partidako 3. berdinketa beraz, aurrez Iruna eta Launa izan baitzitugu. Parra eginda berdinduta bi bikote hauek. Natale dator sakera. Luze jarri du sakera ezkerparetaren ingurura. Leirek eramaterik ez, baina hemen Leireren hankasartzea baino gehiago Nataleren merituz egina izan da. Urdinen 6. ausakea aurreko haren antzera, baztertuta atera duen aurreko haren antzera. Zitala baitzen, oso zitala hain zuzen ere. Beste sake gaizto bat, Leirek eramateko aukera izan du eta Nataleri sartzeko gisako pilotari gatzaio etorri. Lehen airez saiatu da. Defentsarako azirudien pilota bat erasorako bihurtzen, baina ez du lortu. Orain airea baliatu du zabalean jokaldia egiteko berriz ere zabalera, baina kanpora, horrek gutxigatik joan zaio kanpora, etzen aukera txarra. Eneritzek lurretik jaso ostean zutitu eta berehala egon beharko baitzuen zabalaldean pilota eramateko gertu, baina azkenean kolpea tirazerik ere ez du egin behar izan Eneritzek. Pilota kanpoan izan da eta. Seina markagailuan. Eta beste berdinketa bat. Sake luzea Eneritzek, baina ezkerparetara itxatxia Maitek jaso. Eta orain Arrieta sartuko da, Galeano ere prestautzen hasia zen. Pilota diotzeko, baina azkenean
Azkoitiarrak sartzea erabaki du. Leirek atzera, eta are atzerago, are luzeago pilota erabili Maitekero. Zorronti sartikoa Galeanok, eta Zabalera Maitek. Eskuinez, hirugarrenez, sartu da orain Leire. Natalek atzera eta Zabal aldera, baina ez Leire eskuinez sartzeko baina. Ezkerrera gero, aire sartu da Eneritz. Bertan da Maite, honek ere jokaldia txokoan barrena bizi eta indartxu. Eta azkenean aurretik ezin zuen apartatu eta Leireri iritsi ahal izateko biderik ez zaio geratu. 7 eta 6, nola nahi ere erasoan pilota moztearen bidez Maitek egindako tantoa izan da, urdinen 7. Aranbururen sakea, luze. Frontik sartikoa Leirek araztorik gabe eraman eta kendua. Luze Maitek ere beste sake bat. Autartitik Leirek jaso eta hau ere pilota luze ipintzearen bitartez kendu. Laburra orain makurtuta jaso Leirek. Txorkoan tejada Maitek eta pilota irekitzen hasi da Eneritz, baina ezin izan du eta partidaren hasieran bat galdu du eta orain beste bat ere bai, hor bi aukeretan jokaldiak egiten ahal du da, baina txapak edo txapazpiak ez dio horretarako biderik zabalik utzi. Zabaletik Leirek ezkerrez jaso. Maitek luze atzera. Eta Leirek ongi daman, aire sartuko da, aire sartu nahi izango zuen horrere. Natalek horretarako grinatxu dabil eta aukerak dituenetan sartu da. Pare bat alditan. Eta jokaldi honen bidez behartu dituzte aurkariak. Gero Zabalean zuloa ireki ere bai, Eneritzek dejada eraman eta orain Leirek agintzeko aukera, honek ere dejada, baina Zabal aldera azkenean pareta bien arteko elkargunean jostean pilotak. Eta aukera garbia orain Leireren zatireki eta airez ezin alako pilotak abiadura handian etortzen dira. Eta abiaduraz gainera gorpuzera ere etorri izan zaio. Pilota hau lehengoaren antzera Nataleri eta horrek ekarri du Nataleren eraman ezina. 7 eta 8 eta berriz ere tanto bakarrera jarri zaizkie gorriak arerioei. Partida laburra doa, 6 minutu eta laurden besterik ez baitira. Hasi denunetik, baina gogorra eta intentsitate handian jokatutako tantoak ari dira izaten hasieratik ikusi ditugunak eta horrek pilotariak nekatuko ditu noski sake gaiztoa Arrietak, Maitek eramaterik izan ez duena eta hau ez da ohikoa. Ohikoena behintzat Maiteren jokoan sake guztiak ez, baina gehienak eraman hoi baititu. Eta besta berdinketa bat markagailuan, kasu honetan 8 Jaun Andreok. Asadio pilota Maitek Eneritzi. Eta sake atera torrau erdikoa, baina Pareta bilatu nahi izango zuena ez du lortu. Leirek bien tartera. Maitek ere jaitsi. Eneritzek jokaldia, ez zaio nahi bezala atera. Natalek bipareta, bikain eta asko zabaleratu da gainera. Zabalean bipareta hori eta Eneritz abiatu bada ere iristeko denborarik ez dio eman. Hortxe ikusi duzu zenbat zabaleratu den bipareta hori. Eta kontrakantxatik biltzerik ere ez du izan aurrelari Azkoitiarrak 9 eta 8 berriz ere aurretik jartzea lortu dute Natalek eta Maitek. Askotan bat egin dute markagailuan, 3, 4, 5 eta 8 aurretiaz, baina gehienetan urdinak izan ditugu aurretik, naiz eta behin gorriak ere alaxe izan diren. Erdiko sakea Natalek, Leirek jaso eta baztertu gainera. Maitek eutxi, Eneritzek bien tartera, aizko zioakion, baina gorpuzera etorria zitzaiona jaso. Natalek, Maitek atzera eta ezkerrera gainera.
Bikain eutxi eta luzatu. Leire Galeanok, Maitek jaisten hasi bai, baina nahiko zuken legez jaitsi ez. Bera joan zaio eta bederatzina markagailuan, beste berdinketa bat, eta nik uste oraintxe izango dutela berriz ere sakea baliatuta Eneritzek eta Leirek min egiteko aukera, bereziki sake bueltan Eneritzek sake gaiztoa aurkariei jarriz gero. Erdi-erdiko orain, aurrekoen antzik bat ere izan ez duen sakea. Ezkerrez sartu da Leire eta eskuinez luzatu du gero pilota lauterdi ingurura Maitek, Leirek jaso eta hanketarra jokatu dio Nataleri. Irekitzeko moduko pilota izan zezakeela iruditu zaio Lazkao tarrari, baina ezin ezer egin, 10 eta 9. Partidan bigarren aldiz aurretik dira markagailuan Arrieta eta Galeano. Eta aipagarria iruditzen zait. Ez doa partida bereztik luzea, baina tanto gogorrak eta intentsitate handikoak izan dituzte, eta orain arte bikotetako batek ere ez du. Eten aldirik eskatu, partidan sartuak dauden seinale. Eta izto hau, bikainera mana Maitek, Eneritzek zabalean jokaldia, Natalek berak ere bai, eta hau hobea aurrekoarekin arkatuz gero. 10 markagailuan, bere burua lurrera botatzeko beldurrik ez du, hastea Maiatu txamarrik pasa duela aitortu zeigun atzo Lizarran Eneritzek, baina oraindik ere botatzeko gaitasuna badu eta duen artean nik uste horixe bera egiten segiko duela Azkoitiarrak. 10 markagailuan. Natalek bejadaren bidez egindako lehendabiziko tantoa, horotara egindako laugarrena sakez 2 eta agitez beste bat ere egin baitu partidaren hasiera aldera. Atera du sakea Natale Aranburuk, Leirek jasotzerik ez, 11 eta 10 lanerdietara urdinak heldu dira aurretik. Sakez 3 amaitu ditu Natale Aranburuk. Sakea Lazkao tarra gau ere bazterrera itxatxia, Leirek eraman. Natale sartu da moztu. Eneritzek jaso. Natale gatzera. Leire bostean da, eta Dotore ekarri du. Atzera etorrita, bazterrera itxatxi dio gainera, Maitek jaso. Luze, fronti sardira Arrietak, azkenean Maitek tira dio kolpea eta luze jarri du, gero zabal aldera Galeanok, luze fronti sardira Maitek berak ere, Leirek ekarri, Maitek zabalera orain, zetik sartu da Eneritz, baina iristeko denbora eman dio, berriz ere zabalean min egin nahi izan die aurkariei Natalek, zutitu da Eneritz, baina txokoko beja da eramaterik ez du izan Galeanok, 12 eta 10 saiatu dira, baina edertona astu dituzte aurkariak. Batetik zabalean eta txokoan bestetik Natalek eta Maitek, eta zabaldu diete ostera ere bizantoko zuloa 12 eta 10 honetan. Sake gaiztoa Natalek, bazterrera itxatxia, ezkerparetara itxatxia, Leirek ez eraman, 13 eta 10. Eta ez dakit, ez ote duten orain eteteko garaia, epaileari begiratu diote, baina ez dute antza denez, partidarik eten nahi, une batean hori egin nahian ote zeuden, iruditu zaigu zalantzatik ikusi baititugu biak, epaileari begira, baina azkenean sentsazio honak izango dituzte, eta pilotariak jakingo du ondoen noiz izan ohi den eteteko garaia proposagoa. 13 eta 10. Leirek sakeari erantzun dio. Oraingoan berak bideratu pilota bien tartera.
Leirek ezkerrez luze eta zabal aldera. Maite geutxi eta gainera Eneritzi sartzeko aukera ezerezean utzi. Natalek aukerako izango du. Txokoan dejada egin bai, baina txapara joan zaio 11 eta 13. Berriz ere bizantora jarri zaizkie Antzuolarra eta Azkoitiarra, Lazkaotarrari eta Euratearrari. Eta ez dago errez hemen partidak nolako bilakabidea izango duen asmatzea, bateko zein besteko tantoak sartzasun handiz ari baitira pilatzen bikote biak. Eneritza dorsakera jarri du eta ezkerparetara itxetxita gainera, txuste egin dio pilotako Maiteri, baina ezkerrez hoi duenez elegantzia handiarekin jaso du pilota. Erraza bailitzan, ezkerrez luze Leirek eta zabal aldera barruan da pilota. Maitek bildu. Txokoan barrena luza Eneritzek, baina ez du horrek ez ustean harrapatu. Mujika, beste txokoko dejada bat, hau hobea, mugitu ere ez da egin. Eta erasoan aritzetik, tantoa bukatzera dejadaren bidartez pasada Azkoitiarra eta berriz ere tanto bakarrera jarri dira urdina igandik gorriak. Eta gaur ere, lehenko astean esan ziguten bezala, ari dira bikote gisa funtzionatzen eta lan ona egiten. Lehendabiziko partida oso gogorra izan zen, berako Eztegara pilotaleguan jokatu zuten ura urtarrilaren 5ean eta lehenko astean ere hobeto eta Eneritz lehiakorrago eta zentzurik onenean esan da lotxagabeago eta sartzaileago aritu zen, eta gaur ere joko molde horixe bera berresten ari da, eta ara orain zer nolako dejada polita egin duen txokoan kolpea azken unera arte gorde eta gero Leire Galeanok, horretan esan dugu trebea dela eta badu dela, gaitasun berezia, abilezia berezia halako jokaldiak egiteko, eta bikainatera zaio hau ere. Dejadaz egindako lehendabizikoa izan du, 13 berdintzea igoarazi duena marka gailura. Este kantorak jokoan da, pilotakadek erakuts diezagu betenez. Aitek aztertu dago pilota jaso, eta gero Leirek banketara jokatu nahi izan dio bien tartera pilota bidalita. Ezkerparetan barrena, Aitek orain jautsi, eta Eneritz sartuko da urrundik Leireri laguntzearen luze, da berriz ere urrunetik atzetik aurrera. Azkoitiarrak jaso, eta Lazkaotarrak atzeratu. Leire sartuko da kantxaren erdialdetik ezkerrez. Bien tartera gainera etorriko zaio Maiteri, baina ongi jaso du boleat sartu da Eneritz. Hau ere gaizto doa, Natalek eramaterik ez azkenerako 14 eta 13. Berriz ere aurretik dira gorriak eta partida bere laburtasunean polita izaten ari da. Oso bizia eta jokaldi politez ongi baino hobeki hornitua ari da izaten. Eta berriz ere gorrien pilota kantxara. Eneritz datorsak ateratzera. Hau ere gaizto, Maitek jaso, baina aukera garbia geratu zaio Eneritzi, pilota ireki, hanketara eta indarrandian, atera du beretokitik Natale, baina gero ez du izan jokaldi egiteko aukera garberik. Leireri utzi dio eta Antzuolarrak atzera. Maitek jaso, Eneritzek luze, ezkerret sartuko da Maite. Eraman eta kendu gainera, Zabalera, Arrietak, Natalek eutxi eta bien tartera ezkerrez sartu da Galeano, eta eraman eta kendu gainera. Txokoan utzi du labur xamar Maitek, eta gero Eneritzek atzera. Natalek jaso, Azkoitiarrak zabaldu,
Txokoan jokaldia Natalek eutxi dio bere burua lurrera botata Eneritzek, zabalera gero Natalek eta ezkerrez, ezkerparetaren ingurura bildu Leire Galeanok, Maitek eutxi eta Leire sartuko da berriz ere luze-luze ezkerretik jokoa erdialdera, kantxaren erdialdera bideratzeko Maitek jaso, txokoan utzi du luze xamar eta baita arro xamar ere Eneritzek gero zabalera Maitek Eneritzek zabalaletik bildu eta jokaldi egiten hasi da Natale, baina txapapera joan zaio bete-betean, bitantoko zuloa zabaldu dute markagailuan Eneritzek eta Leirek eta orain txeskatu dute partidako lehen da biziko etenaldia Natalek eta Maitek, Natale tenperaren ekimenez partidako gorra doa eta nik uste etenaldi hau taktikoa izateaz gainera fisiko ere izango dela, esan dugu eta behin eta berriz esaten ari garen ez pilota zaleren bat nekatu ere egingo genuen, baina laburra izan arren garrantian eta intentsitate bizian ari dira jokatzen, tanto guztiak ez dugu esango, baina gehienak behintzat bai, eta horrek nekea eragiten du, eta nekeak beti dakar tentsio handiagoarekin lotuago jokatzea. Botillero hurbildu zaie gorriei, Xemari Galeano izan dute Leireren aita eta horrentxea dor berriz ere aulkitik armaietara eta kote urdinean Botillero lanak inork egitekotan Maitek berak egiten ditu jokatzeaz gainera kuadroko pilotari askoren masaje maile eta psikologo lanak ere egitera ohitua baita gaur baino lehenago beste hainbat partidatan ere askotan nola promozio mailako pilotariei ala lehen mailakoei partida bukatu bezain pronto urreratu egiten zaie eta zer nola dauden galdetu eta neskak eta pilotariek gauzpotu egiten ditu eta hori ere beharrezkoa da eta horiek guztiak Maitek egiten ditu pilotaria izateaz gainera beste hainbat alderditan ere oso bihotzonekoa den pilotaria naiz eta kantxan ongi jakinen duzuen ezten lagunik izaten sarri beste tanto bat jokoan, Zabalera Leirek eta baita Natalek ere, baina ez dabil Bazkaotarra txapekin zorteko pilotalekukoa bertako ez denean eta txapapea ez denean Zabalekora joaten baitzaizkio pilotak oraintxe ies egin dion bezala 16 eta 13. Atera dusakea Eneritz Arrietak, erdi-erdikoa Maitek arazori gabe eramana. Galean okatzera. Luze. Goleaz sartu da Eulatearra. Leirek jaso. Ez du gozatu sotaman hori Arrietak, txokoan dejada egin du Maitek iritsi da Natale, Zabalean dejada eta gero luze Zabaletik erdialde ingurura Leire Galeano, gorengoan Zabalera iretz eraman eta baztertu Aranburuk Arrietak jaso, lurrean da Eneritz eta azkenean zutik jartzerik ere ez Leirek jo du eta orain Eneritzik gainera bideratu diote, baina zutik egotetik berriz ere azkar asko lurrera defentsa lanean aritu denean pilota zail askoak jaso behar izan ditu tartean hor errepikapenean ikusi ahal izan duzuen moduan lurrean ez handak geratu bere egin behar izan du ipar batez, baina azkenean ez erregiterik ez 14 eta 16 eta berriz ere Nataleren eta Maiteren pilota etorriko da kantxara ondorengo tantoa urdinek ateratako honekin jokatuko baitute gutxienik. Sakera dator Natale, luze jarri du eta ezkerparetaren inguruan, gaizto doakio, baina kolpea tira badio ere, zer egiterik ez Leirek, 15 eta 16 eta berriz ere parekatzen hasiak dira gauzak hemen. Sakez, Natalek amaitutako 5. tantoa izan da. Eta inkurtasun handi jarri da izaten
sakeari esker, eta horrez gain bien tartera jotako bat, eta aire amaitutako beste bat ere badu. Bien tartera jotako Eneritzi gainaldera bideratutako hori izan da. Honen aurreko tantoa, beste sake gaizto bat. Zeinak ez duen erantzunik izan. Amaseina berdin. Eta oraindik alde baterako naiz besterako. Partida zabal-zabalik da, erabat. Eta sakez, aurrekoa gainerako bostei lotzen badiegu, aurrekoa gainerako bostei eransten badiegu, 6. badu eta oraingo laburrago ateratako izan da. Biak ezarian geratu dira, nork abiatu behartzuen zehazmeatz etzekitela, eta hor bata ez ezik biak behartzea izaten da. Bideragarriago eta masa sortzeko ere balio izaten dute halako sakeek, eta kasu honetan Natalek nahastu eta zalantza ez dino beki eragin die aurkariei, horrengo bote txarra eragin dio, eta bote txar horrek ekarri du sakez falta egitea, bera konturatu da sakea atera duenerako botea ez dela bat ere parte honekoa izan, eta gero pilota arro Forontitzean zoruan barrena harrika bota duenean ere horixe sumatu diogu Nataleri amorrazioa sakea gaizki egin izanaren kausaz. 17 beraz, markagailuan eta sakera berriz ere Eneritz Arrieta. Atzelariak dabiltza, piloteoan, lautik sartuko da Leire, luze. Ezkerparetan barrena atzera. Maitek jaso, Eneritzek sartzeko pilota izango du orain Zabalera. Maite sartuko da azkenean, Natalek ari utzi baitio lekua. Eulatearrak eutxi eta antzibolarrak atzera, boleaz jaso. Maitek aurrera etorri eta halakoetan pilota gozatu oitu normalki. Zabalera gero Maitek eta Eneritzek biltzerik ez atzeraka etorri da pilota eramateko asmotan, baina ez den izan du. Azkenean bere xedea lortu hortxe duzu, Zabalera Maitek bideratutako pilota Eneritzek eramaterik izan ez duena. Eta berriz ere aurretik, markagailuan 18 eta 17. Urdinak eta partidaren ondarraldean sartu berri garenez, hemen azken tantootan markagailuan aurretik izateak eta aldea txikerra izan arren alde izateak asko balio lezake, eta behar bada garaipena ere eman diezaioke bikote bietakoren bati, aldea partida guztian zehar oso tanto gutxitekoa izan delako, batekoa batzuetan, tanto bikoa besteetan, eta hala zein aldetara makurtuko den garaipenak noren alde egingo duen jakitea ez da erraza, berriz ere aldea tanto batetik bira zabaldu da, baina mentartea txikia izan arren behar bada erabaki horrere gerta liteke bukaeran gaude, eta oraintxe aipatu berri dizuetan moduan 19 eta 17, atzera ere sake gaizto bat, Natale Aranburuk zuzenean tanto izatea lortu duena Lazkaotarraren pilotaka da horren bitartez, orotara 7 baditu. Sake zeginak Natalek eta berriz ere halakotxe beste bat atera nahi izan du, kasu honetan ez du hainbeste ezkerparitatarik aurkitu, baina Maitek luze atzera, Leirek 5 eta 4 denetik eutxi, eta Nataleri sartzeko aukera kendu gainera, luze oraingoan Maitek, eta baita Leirek berak ere, ezkerra sartuko da Maite gaizto doakio baina jaso, Eneritzentzat aukera orain, ezkerparet handiarekin baina luze eta arrosko, Maitek unpagorran ekarri, txokoko dejada baztertua eta aski gaiztoa Leirek, Natalek ireki eta gero zabalondetik ezkerraldera bildu. Eneritzek, txokoan barrena labur moztu, bi bitardi ingurura Maitek, Leirek eutxi, gero Maitek luzexiago atze aldera, eta are luzeago eta are atzerago gero Leirek.
Maite kongi eutxi eta gainera arro pilota bideratu eta altuera eman, Leirek eraman, Maitek jokaldia bizti doa. Eta azkenean ezin izan du Enerizek eraman eta 37 doazela kontuan hartu da ez dakit ezote duten garaia proposa, bigarren aldiz partida eteteko, lehen aldiz barka partida eteteko aurretiaz. Maitek eta Natalek eskatu baitute orain arteko partidako etenaldi bakarra. Armaietatik Oiubana etorri zaio. Bikote gorriko kideetako bakoitzari, aupa Eneritz, aupa Leire. Hemen Zubolatik bertatik Azkoitia ez da oso aparte. Eta Azkoitia errematere izango da, sakea gaizto izan da eta makurtu bada ere eramaterik ez du izan. Leire Galeanok, 21 eta 17. Eta orainari da behar bada, arriskatu gabe esango dut, partida puskatzen eta urdinen aldera pikinka arian joaten. Orain arte ez baitiogu bilakaera argirik ikusi. Azken sakea izango da Natale Aranburu Lazkaotarrarentzat. Sakera etorri da eta atera du bere azkenengo sakea, bere gaurko azkenengo sakea, eta ez da ohikoa. Leirek halakoak galtzea, hau galtutako zat, aguntatuko diogu Antzugolarrari. Ez erretzuen pilota bat utzi baitu, eraman barik, 22 eta 17 gauzak ala. Amaitu da gaurko partida, txapelketako bigarren puntua beraz. Jokatutako 3 partidetatik. Aranburu Mujika bikotearen zat, Laurak irribarretxu dira eta pena behar bada bukaeran hautsi delako partida, 17 arte utzi diote, bibikote gelgarri eta aurretik bata zein bestea jarri dira, baina azkenean izan den aldea, Nataleren eta Maiteren aldekoa izan da, inoren aldekoa izatekotan, bosteko zuloa zabaldu dute, eta horren bidetik garaipena lortu dute amaieran 22 eta 17. Zuzenean elkarrizketa setera joan behar garela uste dut. Eta beraz ara joango gara laster mikrofonoak prestatzen ari zaizkigu eta gure lankideetako bat ez dira prest pilotariak eta behar badazkar batean errepasa ditzagun, partidak utzi dizkigun zenbakiak. Eneritzek 4 egindako izan ditu, bana irekita sakez dejadaz eta irez. Leirek galdutako bakarra izan du, azkenengo sake ura eta 2 egin ditu, bata moztuta eta bestea dejadaz. Natalek 7 galdu ditu, horietako bat saketik izan da falta, eta egindakoak ere gehiago izan ditu, airez bat, bien tartera jota ere beste bat, dejadaz 2 eta sakez beste 6, eta Maitek hori duen sendotasuna erakutsi du, ez du pilotarik galdu eta egindako 2 izan ditu, bata moztuta eta bestea zabalean ipinia. Azken emaitza 22 eta 17koa izan da, eta hau guztia 29 minutu eta 24 segundoan gertatu da, eta azkenerako garaipen honekin puntua lortu dute bikote urdineko kideek eta sailkapenari begiratuta. 5 ziren Aranburu eta Mujika bitik bat jokatuta, 3 partidatik gaur izan dute 2. puntua eta 3. partida beraz txapelketan, eta okerrezpanaiz postu horri eutxiko diote 4. sailkapenean, 5. ez, 4. pasako dira, 5. sailkapenean, 4. baitziren egoera berean 2 jokatu eta bat irabazita Arrieta eta Galeano, baina gaurkoa irabazita, 3tik 2 izango dituzte sailkapenean, 4. jarriko diren Natale Aranburuk eta Maite Mujika argazkia atera diete orain neska txiki zenbaiti eta pilotari guztiei, eta hau esan da apurka-apurkagu ere pilotarien gana aurreratuko gara. Elkarrizketetan zer kontatzen diguten entzun beharra daukagu eta.
Hemen ditugu irabazleak. Hacemos desde el principio igual, aunque las cámaras también se han ido. ¿Pero quién ha cortado? No sé, desde el garaje. Hostia. ¿Pero quién ha cortado esto? No.